Eta diruaz hitz egin behar dugu, batez ere gainera konsulta partikularra egin nahi genioke gure ekonomia adituari. Txampona ez den txampona hau munduan sortua da, eta jendea diru asko ari omen da egiten txampona ez den txampon honekin, eta guk hau ulertu egin nahi genuke, naiz eta badakigun ez dela erraza. Baina jendea erabiltzen ari da eta diru asko egiten ari da. Bitcoinaz ari gara. Niko Cuenca, arratsaldeon. Arratsaldeon, Jaime. Bitcoina. Hoi da. Txampon virtuala. Bai, txampon virtuala, hau guretzat gauza berria gertatzen da. Alegia, Patrikan ez dugulako izango, baina jende asko erabiltzen ikusten dugulako, jende aberasten ere bai. Eta aberasten, aberasten eta galtzen. Eta galtzen ere bai. Ja. Orduan, Bitcoina, hasteko, zematean dago? Ba, justo oraintxe sartu aurretik begiratzen egon izan naz, 675 dolarretan dago. Oain 10 minutuko kotizazio izan da, baina hain harin aldatzen denez, litekena da momentu enten, ba, desenta aldatzen. Ea kotizazio ikusi ditzak egun lakideok, bai. Hori da. Eta hori da, ba, bueno, azkenengo urte honetan izan duen bilakaera, eta batez ere azkenengo hilabetetan ikusten ari gara, gora bera oso oso altuak izan dituela, eta datu hori errepatuta, esan beharko genuke, inkluso egun berean, kotizazioa erdira jetxi da lau da. Egun berean Bitcoinak erosi, eta balioaren erdia galtzeko aukera izan dara, edo ere bazteko aukera izan dara. Orduan, oso gorabera handiak dituen kontzertzioa da. Gorabera handiak dituena da, baina aurtengo eguberritan segula dirutzak egin dituena. Niko, eta ze arraio da Bitcoina? Hoi da galdera. Berez, txampon virtuala da. Bai, ez da bakarra, baina ezaguna da. Ezaguna da. Eta berez, proposamen bat da, esperimentu alternatiba deitu nahi duzun bezala. Berez, da, transakzio modu berri bat, ohiko transakzio ereduei aurre egin adiena edo alternatiba izan eduena, eta hiru kontzeptutan oinarritzen dena. Azteko eta behin, txampon virtuala izanik, enkriptatua, segurtasun maksimua izan beharko lukeena, eta badukana berez, dezentralizatua, sarean oinarritzen dalako eta partekatzean oinarritzen dalako, software librean nolabait oinarritzen dalako, eta nolabait komunala, hau da, jende asko mugitzen duena, ahontsa salduko dugun bezala. Ja, baina zein nor sortu zuen eta bidea galdera nagusiena, inork ez daki berez Satoshi Nakamoto izeneko persona edo kolektibo batek hori ondino ez dakigu, guain 6 urte sortu zuten, Bitcoinaren liburu txuria proposatu zuten, eta bertan, sarean eta partekatzen oinarritutako sistema berri hau proposatzen zuten, eta tira, proposatuta gero, 5 hilabete beranduago, martxan jarri zuten, eta hori da egin. Satoshi Nakamoto honek 2 urte beranduago proiektu hau zizuen, eta munduari opari bezala utzi zuen, eta, bueno, bai, horra du. Ba, gizona oso ospetsua izango da, baina diru hau nola arraio lortzen da, edo nola ez baitu nik oraindik garbi ikusten, ze sarean bai, Japonia rau ere bai, baina nola eta saltzeko adibide oso bat jartzen saiatuko naz, eta adibide hau da, eta nik ulertzeko moduan, ea. Saiatuko gara. Mehatzariaren kontzeptua oinarritzen da. Guain urte batzu, guain hamarkada asko, urrearen sukarra hori edo patroi, bueno, sukarra egon zen. Hau da, urrea nola baita esateko munduan barrena zakamatuta dago, eta jendeak urreari balio bat eman zion, eta zoro moduan topatzeari egin zion. Batzuk mehatzetan, beste batzuk erreketan topatzen egon ziren, orduan, urrea topatu eta merkatua sartzen zuten. Eta kasu honetan, kolektibo honek, edo, bueno, pertsona honek, ondino ezakigulako norden, gauza beren zuen, sarean, mundua izango balitz bezala, sarean, 21 milioi Bitcoin lurperatu zituen. Hau da, algoritmo edo formula matematikoen bitartez, sarean, 21 milioi Bitcoin zakamatu zituen. Orduan, hackerrak, informatika dituak hor buru belarri dabiltz, problema matematiko horiek edo algoritmo horiek deszifratu nahian, eta behin deszifratze dutela, Bitcoin bat eskuatze dute. Ja, baina diru hori ez da benetakoa? Ez, baina urrea benetakoa zen? Urrea menetakoa zen, besta dit bat esan ditek egatza. Urreak balioa duke? Edo gatzak balioa zeuken? Guk eman diogu balioa. Hoi, da kasu enten jendeak orduan balioa ematen dio. 21 milioi Bitcoin baino egos dago esanez, jendeak ematen dio balore hori. Momentu enten hor, mehatzari hauek edo hor lanean dabiltzen hauek, topatu dituzte 12 milioi, eta ondien jo, badira, beste 9 milioi Bitcoin topatzeko. Hori bai, badakiguna dela, honek kopuru mugatu izango dela, 21 milioi Bitcoin, hori baino ez. Honek ekartzen duena da, oiko, txamponekin konpatuta, inflazio horiek sortzea. Hori abantari bat izan daiteke. Asko jakin behar da, eta bilatu egin behar da, eta enkriptatu, eta hori guztia, hori da
bide bat, edo pentsatzen dut, zuk baldin bauzkazu bitcoinak, ni zuri bitcoinak erostea. Hori da, edo guk zuzenean beste inori erosia dizkigu hori da. Erosia. Bimodo, detopatzea oso gatza dana, edo zuzenean erostea. Eta horretako, badira atari virtualak erosteko, badago dibizei merkatu bat nunko ezatzen duen, orduan erraza da erostea. Erraza da erostea, eta, bai. Eta transakzioak egitea ere, bai, alegia, erosi, saldu, erabili liteke. Hori da. Eta hau zer da, hau zta arriskutsu xamarra? Arriskutsu xamarra, bueno, alde batetik arriskutsua da anonimoa dalako. Eta nik uste munduko agintari gehienak horren beldur direla. Bankuetan ditugun dibizekin konparatuta, hor badaki guztien bat dibuokagun eta kontrol bat egiten digute. Kasu enten ez anonimoa da. Orduan erabili izan da, padrogak esan erosteko armak, gauza honak eta txarrak ere egiteko. Ja, baina batzu egintzun dieta hau, irautza berria dela. Irautza eta beste batzuk esate dute ez, haizu, kontuz, hau lertu egingo da. Bueno, irautza berri bada, irautza dela defendatzen dutenak esaten dute, orain arte ez dagoen sistema berri bat sortu dutela, partekartze hor da oinartutakoa. Eta honek gauzak ondo joan ezkero desbankatu lezakela betiko dibisa kontzeptua. Baina eraberean arriskutsua da, ze guk dirua bankoan badakigu daukagula. Baina guk bitcoinak servidore batean badauzkagu, eta servidore hori desagertuko balitz, zer gertatzen da gure diruarekin. Ja. Nor bermatzen digu, orduan. Ja. Horregatik kontrasten hori. Legea toki bakoitzean... Ui da, hain berria denez hiru urte dauzkan txampo amatez ari gara. Ari dira, Alemaniak esetako nolabait onartze ditu, Txinak guain hilabete bat debekatu ditu, estatu batuetan behantzera dabiltz, beraz arriskutsua izan daiteke. Aukera, baina arriskutsua. Galdera oso oso zehatza da, baina Niko Kuenkaz duzara gure aditua. Ze aramendi eta ugaitzi ze aholku emango diezu? Ba... Alegia, inbertitu behar da bitcoinetan, ala ez? Bueno, zuk behin hemen esan zenuen esaldi harrepatuta, inbertituko den nuke soberan daukadan hori, ez bizitzeko behar daukadan hori. Baina ere bai, oso kopuru txikia inbertuko nuke nolabait inbertzioi emozio puntu bat jartzeko. Baina oso arriskutsua da. Baina zer da, barkatu, joan zait ditza, baina espekulatzeko beste modu bat. Ez, bueno, oso baliagarri izan zen, por ejemplo, guain, igaz, Txipren krisia egon zanean, jendeak ezin dirua ukitu, eta, por ejemplo, Txipreko Unibertsitate Publikoak erabaki zuen matrikulak ordaindu ahal izatea bitcoinen bitartez. Orduan, alternatiba izan daiteke, bai, txanpon virtual bada. Baina urtearen bukaeran adibidez, $1.200 balio zituen, eta gaur 600 da ez dakit zenbat. Holandan tulipanekin gertatu zen moduan, gertatu daiteke, bihar, zero balio izatea eta ala. Baina, bueno, edo zen enpresan akzio, bere garaian bankiaen akzio, bero zituztenak ere, bero zuten esan daiteke. Baina hori establegoa da, hau ez. Hau da asko sinestalagoa. Bai, bai, grafikoan ikusi dugu eta bai, segurako da behar. Bai. Baina, bueno, momentuz, hor da bil. Ba, hor da bil, bitcoina, ba, zer, Aramendi? Ez, sobera daukaguna inbertitioa palima da, neri soberak inakin bitcoin bat erosteko ere gaur behintzatetza eta lehatzi. Beraz ez dakito, izatika erosi daite. Zerun da, ez ezin da zatika erosi momentuz. Edo nola ere, nik ez dakito. Kutsatzaina badaude erosteko, eh? Jolaza... Kutsatzaina gere badaude, bai, bai. Baina ez orte da hobe, ia ontara ipinita garaibateko kasinoetara bueltatzea. Bueno, hauek defendatzen dutenak, defendatzen dute sistema demokratikoa bat. Krupierrak eta kamariroek gero ekonomia erreala sortzen dute. Nik ezakit, emetik bi urtea honen inguruan jarretuko dugun itzitena ez, baina bueno. Baina hor dago, eta jende askoari daunetaz izketan, eta hori, jakinaren gainean, jarren nahi zituztegun. Ezakit asko azaldu dizuen ara ez, ze komplikatu da, baina bueno, saiatu. Ulertu dugu, Niko Kuenka, bene-benetan, eskerrik asko.